oso positiboak izan dira azken urtetako mobilizazioa, jende pila bat atera da kaletara, Oiartzunen ere jende asko hurbildu zen plazara eta goizetik goizean antolatutako ekintzan jende pila bat egon zen. Izan zen lehenengo plantoa, gero hurrengo urtean greba izan zen, eta lehenengo urtean igandea tokatzen zenez, beste mota bateko mobilizazioak egin ziren. Eta mugimendu feministatik eta feminismoarentzat behintzat kriston bultzada dela ikusten dugu, kriston puntxa eman digute mobilizazio horiek, baina pixka bat kezkatzen duena da ere bai, instituzioek nolabait feminismoa edo gure borroka beraientzat hartzea edo, eta benetan makillaje pixka bat eman eta errora ez joatea eta benetako politikak edo ez egitea gauzak aldatzeko, eta horrea joan nahi dugu guk, errora joan nahi dugu sistema aldatzeko, eta ez makillajean gelditzea dena. Krisia ez da bakarrik osasun krisia izan, gelditu dira agerian gizarte hontan dauden beste 1000 krisi, adibidez zaintzaren inguruan zerbait egin behar dela argi ikusten da. Eta esaten duzun bezala, krisi honek kolpatu du batez ere emakume zaurgarri horiek kolpatu ditu, ez? Egoera irregularrean daudenak, prekarietatea agerian gelditu da, arlo askotan, arrakala digitala, emakume askok zaintza lanetara bueltatu behar izan dute eta lan merkatutik atera behar izan dira, eta ondorio latzak izan dira. Adibidez Oarsoaldean hori aurreikusiz edo Oreretatik abiatu zen ekimen bat izan zen erresistentzia kutxak antolatzea emakume batzuentzako dirua biltzeko, egoera oso larrian zeuden emakume batzuentzako, eta ondo funtzionatu zuen. Eta azkenean hori dira sistemak dituen hutsuneak egon beharko litzateke zerbitzu publikoen sare oso bat, publikoa, doakoa eta hori bermatuko lukeena, baina ez dagoenez, gu mobilizatu behar izan ginen Oreretatik ekimena sortuta. Eta azkenean horrelako ekimenak oso beharrezkoa dira, eta hori da zaintzari garrantzia ematea, zaintza sareak sortzea eta elkar laguntzea. Argi dago ohiko mobilizazio motak ezingo ditugula aurrera eman, edo behintzat Oiartzunen hori planteatu da, baina ikusten genuen garrantzitsua kalean egotea ere bai, denei ahalbidetzea espazio bat borrokatu ahal izateko, eta saiatu gara modu batean dezentralizatzen edo ekintzak, baina kriston egitarau egin dugu, arratsaldeko 4:00 hasita ekintzak daude arratsalde osoan zehar, gero asteburu hontan ere bai Mundu Martxako bukaera ekintza dago Irun eta Hendai arteko mugan, eta betidanik esaten da ez, mugimendu feministaren bertutetako bat irudimentsua izatea dela, eta horrei tiraka nik uste dut lortu degula gure aldarrikapenak kalean egotea, eta esatea ez dugula zurik eta morerik onartuko, benetan sistema barrutik aldatu nahi dugula, eta sistema heteropatriarkal, arrazista eta kapitalista honekin bukatu nahi dugula. Horiek dira gure aldarrikapenak, errora joan nahi dugula, dena eraldatzeko.